Hasiko gara orduan jago. Bai. Bueno, arratsalde on guztioi eta eskerrik asko ona gerturatu zareten guztioi eta baita ere streamingen bitartez, hitzaldea jarraitzen zareten hori ere. Bueno, como comentábamos, la charla será íntegramente en euskera, pero contamos con servicio de traducción. Y tanto aquí como para quienes estén en casa, pues luego las preguntas, pues cada uno en el idioma que se sienta más cómodo. Oso ondo, eta gero ere, hemen zaudeten ontzat, hitzaldia bukatzen denean tartetxo bat izango dugu, zerbait hartzeko eta horrela ere guztion artean hitz egin ahal izateko. Eta interesa izan ezkero, sarreran badugu hori gure datuak emateko, norbaitek informazioa jaso nahi baldin badu, beste hitzaldiren bat antolatzen dugunean, nahi izan ezkero, hor izango duzue aukera. Gaur, esaten den moduan, argi eta garbi, Guggenheim Urdaibai proiektuaren inguruan hitz egingo dugu, proiektuaren nondik norakoak, dagoeneko, gertatu dena, dagoeneko mandako pausuaz eta etorkizunean gertatuko dena. Bai ingurumenaren ikuspegitik, baina baita ere inpaktu sozioekonomikoaren ikuspuntutik ere. Eta jada, egindako, bai kalean, bai epaitegietan ere, egindako lana proiektu honen aurka. Egia da proiektu honek 2008tik okerrez banago, hasi ginela honen inguruan entzuten, eta aldiro etortzen zaigu berriz. Azken egunetan, komentatzen ari ginen, Guggenheimeko zuzendari berria dugularen arira, berriz ere komunikabideetan agertu da ere. Hala ere, naiz eta horren beste denpora da mogun honekin, oraindik ere zehaztasun falta nabaria da, eta baita ere herritarren parte hartzea ez da egon, esango genuke. Jakinda gainera, eta larriagoa da, horren besteko oposizioa dagoena, eta uste dugu horren erakusgarria izan zela, dela hilabete, eskaz, izan zen Gernikan manifestazio nazional bat, oso jendetsua, eta jende asko pilatu izan zuena, eta aukera eman zuen erakusteko makroproiektu kontra, dauden oihuak. Esan du zehaztasun handirik ez dugula, naiz eta orain seguru asko emango diguten, baina bai badakigu proiektu handi bat moduan saldu bada ere, bi egoitza izango dituela, Gernikan eta Muruetan, ez banago erratuta, eta bide bat bien artean, ez? Eta nik egia esan da ez nekien, bi egoitza hoiena edo bi leku hoien izango zituena, eta guztiok seguru egon garela horrelako toki ederrean, eta gainera badakagu Ordabaiko padura badela biosferaren erreserba, eta ematen du, sakontasun termino juridikoetan sartu barik, ez du ematen logikoa denik, edo ez du ematen bateragarria denik. Eta gero baita ere, eta labur bukatzeko, helburuen artean, ikusi dut bete aipatzen dela, lanpostuen sorrera, garapen ekonomikoa,
Baina, aipatzen da ere turismo erakartzea. Eta aipatu dituen zifren artean, 150.000 pertsona, bizitari, espero dituztela, urtero. Jada presio turistiko handia jasotzen duen ingurune baten. Bueno, niri hau adierazgarria iruditu zait, ze Bilbon, Guggenheim efektua hori, ez aspaldi egon gara horretaz hitz egiten, eta ematen zuen turismoa bazela Bilbo birgaitzeko traktore bat, nolabait Bilbo hobetzeko panasea zirela turistak, eta ezin zala hori kritikatu edo ezin zala kolokan jarri. Eta azken hilabetetan, nik esango nuke azken 2 hilabetetan, naiz eta generaman denbora asko horren atzean, Bilboko udalak hasi da onartzen industria turistikoa kontrola ere behar duela, eta arazo badagoela eta ura ere kudeatu behar dela. Eta gaur bertan, ikusi izan dugu nola Bilbon piso turistikoen lizentzien moratoria bat esarri dela gehiegi direlako. Orduan, bueno, egoera horretan gaude, non esaten dan, eta esaten dute, agintariak ere, turismoa ez dela sustatu behar, turismoa gobernatu behar dela, turismoa kudeatu behar dela, zein da nahi dugun eredua, zertarako, bereziki kontuan izan da, oso hegazkorra dela, merkatuaren arabera aldatzen da, eta ez da gehiegi kontrolatu alden industria bat, Eta, ekonomia dibertsifikatu behar dela, eta arraro egiten zain justo pausoiek ematen ari garenean Bilbon, eta da, efektu Guggenheim horretaz hasten ari garenean, efektu Guggenheim hori beste nunbaiten hemendik gertu bilatzen hastea, bukatzeko, beraiek entzutera gatoz eta, bakarrik 3 elementu, niri iruditzen zait, hitzaldi honen garrantzia dela, proiektuak ez diolako soilik Busturialdeari eragiten, guztioi eragiten gaitu, eta ez dakit hori igual kostatu zaigu ikustea, hortik kanpo. Oraindik ere proiektua pausuren bat eman bada ere, kontatu azalduko diguten, oraindik hastapenetan dago, oraindik egitea dago, eta baita ere, eragiteko modu asko delako, zuek erakutsiko duzuen moduan, eta seguro hitzaldi ostean gehiago bururatuko zaizkigula. Osondo. Hasiko gara Eider Gotxirekin, bera Guggenheim Urdaibai Stop plataformako kidea da, irakaslea da ere, ezta? Eta esos gaztelugatzeko kidea ere, eta bera entzuteko irrikitan. Beraz, zuretzan da, eskerrik asko. Bezan bezala, ekarri dodan PowerPointa oso luzea da, orduan saiatuko naz gauza batzuk harinarin pasatzen, eta interesa edo gaur egun gehien aipatzen direnetan oinarritzen, orduan gauza batzuk oso azkar pasatuko ditut. Ikusiko dozuen, nik hemen erakutsiko dutzueran guztia, dokumentu ofizialetan edo komunikabideetan irten diren notizietan oinarrituta dago. Ez deutzuen nire iritzia emango. Orduan hemen ikusiko dozuena da, publikatu dena, edo ofizialki eman diren urratsak. Eta gero bakoitzak bere iritzia egin dezala eta aurrera. Hasiko gara. Busturialdea eskualde berezi bat da. Eskualde berezi bat da, biosfera reserva bat daukagulako, eta balio ekologiko esanguratsua daukan estuario bat. Horrek zer egiten dau, gure eskualdean daukagun normatiba ere, araudia berezia izatea. Oso simplea da. Biosfera reservak zertarako sortu ziren laborategi moduan esperimentaziorako. Hori zan eman zitzaien helburua. Bertan egin behar ziren esperimentu didaktikoak eta hortik ataratzen ziren emaitzak izan behar ziren gizakien artean sortzen diren gatazkei erantzun bat emateko eta esportatzeko beste leku batzuetara. Eta beti hau egin behar zen gobernantza partizipatibo batekin. Guzti hau ez da inongo momentuan egin. Orden, biosfera reservari dagozkizun aktibitate guztiak utxitasuna. Eduki dute, 11 abenduaren 7an 40 urte egingo ditu biosfera reservak. Eta gero daukagu Oka ibaiaren estuarioa. Oka ibaiaren estuarioa oso txikitzoa da, baina hegaztien migraziorako estrategikoki leku oso hor daukagu Beer Center eta leku oso aproposa da. Kantauri aldean daukagun estuariorik eta hoberen mantendutakoa da, saturazio antzuak erakusten ditu turismoa gaur egun daukagunarekin saturatuta dago, orden hori kudeatu egin beharko lukete gaur egungo administrazioek, baina kudeaketa aktibo bat egon beharko litzateke martxan
ontze, museo barik. Eta gaur egun dauden arazoentzako, adibidez krisi klimatikoari erantzun bat emateko, edo biodibertsitatearen galerari erantzun bat emateko, estuarioa edo biosfera erreserba bera izan daitezke figura oso garrantzitsuak. Vale. Hemen ikusten dituzuen logo guzti horiek, dira gaur egun biosfera erreserban indarrean dauden babes figurak, guztiak. UNESCOk 1984an eman zion biosfera erreserba titulua, eta horrek objektibo bat eman zion, helburu bat eman zion. Helburu hori izan kontserbazioa. Ez da besterik. Gero daukagu Ramsar. Ramsar mundu mailan daukagun konbenio bat da. Konbenio horren barruan sartu ginen 1983 urtean. Eta hemen ezeguneak babesten dira. Gut daukagun ezegunea gure inguruan dagoen garrantzitsuena da. Gero daukagu Natura 2000 sarea, hau izango litzateke segurazki guztiontzako ezagunena. Hau Europa mailan indarrean dagoen legea da. Eta honek, ez besteak bezala, esaten duena loteslea eta nahitaezkoa da. Obligatorio eta vinculante esaten dana. Eta honek helburu bi bakarrik markatzen ditu. Eta helburua da habitat eta espezien kontserbazioa. Ez dauka beste helbururik. Eta hori bete egin behar dute nazio ezberdinek. Eta gero daukagu hemen ikusten duzu Espainiako gobernuko logoa, hori izango litzateke kosta legeari dagokion guztia, ez bakarrik itsasoari, baizik eta urari, ur guztiei. Ikusiko dauzue gero zelako ibai eta erreka sarea daukagun biosfera erreserban bertan. Gero daukagu hor ikusten duzuen txikitxo hori, izango litzateke 1989an gure biosfera erreserbak daukan lege propioa. Eta hau Eusko Jaurlaritzak aho batez onartu zuen. Biosfera erreserba bi daude munduan, bere lege propioa daukienak. Ia 800 daude. 800 horretatik bi bakarri daude lege propioarekin. Eta bat gurea da. Oin Menorkakoak ere berea dauka, baina gurea urte askotan izan da bakarra. Lege honen arabera, ordenamendua, babesa, kudeaketa, guztia dago araututa. Eta hori da, beste lege guztien gainetik egon beharko litzatekena. Bere lege propioa da. Eta gero daukagu directrices de ordenación territorial. Honen barruan sartuko lirateke herri bakoitzak dituen plan urbanistikoak edo eskualdeak berak daukan lurraldeko plan partziala. Orduen, horre guztiak hemen barruan sartuko genituzke. Bueno, guzti hauek gaur egun martxan daude, indarrean daude. Eta honen guztiaren gainetik, zer da proposatzen digutena? Proposatzen digutena proiektu hau da. Lehen aipatu duen moduan, hor ikusten duzue, bekaldean, hori izango litzateke Gernika. Bueno, Gernikan proposatzen digute museo bat jartzea, lehen Dalia kubertera, gara aipatuko dutzu Daliaren historia, Dalia kubertera zegoen lekuan, eta hangoian ikusten duzuena Murueta da, eta Muruetan hor astillero bat dago, Astilleros Murueta, eta hor proposatzen digute bigarren eraikina, bigarren museoa. Eta gero hor ikusten duzuen bide gorri hori, beraiek deitzen dute bide berdea, sozelan deitu behar dutzielako, eta ekologikoa izan behar da, hauze da proposatzen digutena. Ikusten duzue proiektu hori, beste mapara begiratzen baduzue, mapa horretan, ikusi ditzakegu adibidez, Europa 2000 sareak markatzen dizkigun leku bereziak. Eta leku bereziak dira, zonas de especial conservación, babes bereziko eremuak, edo zonas de especial protección para aves, hegaztientzako babes bereziko eremuak. Hor ikusten dituzuen berde koloreko horiek artabiak izango lirateke. Gero hor ikusten duzuen larantza kolorekoa hori izango litzateke ezegunea bera. Eta hor ikusten dituzuen urdin koloreko horiek dira errekak eta ibaiak. Beraz, guzti hori Europako legeek, lehen esan duguna lotesleak eta nahitaezkoak babestuta daude. Hor ikusten duen marra gorritzo hori, erliebe hori izango litzateke hegaztientzako babestuta dagoen eremua. Eta ikusten duzue proiektu hau Eusko Jaurlaritzako administraziotik ataratako mapa bat da, Geoeuskaditik ataratakoa, eta ikusten duzue proiektu hori Europak daukan babes eremuaren gainean dago. Eta hori hor dago, ezin da kontrakorik esan. Hori da guk esan geniona Elizabeth Etxanoberi, esan genion proiektu honek Europako legeekin talke egiten dau, zuzenean talke egiten dau. Marra gorria jarrita daude, ez ditugu gu jarri behar, aspaldi daude jarrita hor dagoz. Egin behar dena da errespetatu. Bueno, gero badaukagu baita be, bizoi europarra. Bizoi europarra eremu honetan bizi da. Eta bizoi europarrak ez ekologiste jarritakoa, baizik eta Bizkaiko Foru Aldundia jarritako dekretu propio bat dauka. Hor ikusten duzue 2006an egindako dekretu bat. Orden, dekretu honen helburu bakarra bizoiaren
ondorengoak errespetatzea, kontserbazioa izango litzateke. Hori da helburu bakarra daukana dekretu honek. Bueno, zer da guzti honen aurrean proposatzen digutena? Ba, hauze, Bilboko Guggenheim Museoaren ampliazio bat. Eta ampliazio hori non proposatzen dute? Urdaibaiko biosfera erreserban. Eta hauze da Cooper Robertson enpresatik bialdu duten lana. Esaten digute proiekturik ez dela existitzen, baina proiektua bai existitzen da, hemen dago. Proiektu hau, hemen, gero ikusi nahi dagoenak ikusi dezala, Aldundiak eman digu, Aldundian eskatu gendun, eta Aldundiak emandakoa da. Arazo bat dauka inglesez dago. Nueva Yorkeko enpresa arkitektu batek eginda dago, bulego batek eginda dago, eta egin duen moduan dago. Hemen aipatzen dira, herri guztietan egin behar diren aldaketak, plan urbanistikoetan, Gernikan, Forum, Muruetan, hemen aipatzen da guztia. Bai? Metro karratuak, azalerak, dana dago hemen. Baina esaten digute, hau Elizabeth Etxanoberi mai gainean ipini genion, esan genion, ez dago definituta, hau zer da. Berak esan zigun guri, hau ideia bat da. Bueno, ba, hauze, ideia, baina hemen dago. Bueno, aipatu dugun guzti honen aurrean zerekin aurkitzen gara? Bueno, aurkitzen gara hemen entzungo dituzuen moduko adierazpenekin. Badago ahotzik? Ez dago? Bueno, ez badago, kenduko dugu. Bueno, hemen ikusten duzu Ortuzar. Andoni Ortuzarri inok ez dio boska bat eman. Andoni Ortuzar da bere alderdiko lehendakaria. Orduen, berak ordezkatzen ditu bere alderdiko jentea. Bueno, bideo honetan esaten da hau, EAJ boterea daukan administrazio guztietan bultzatuko duela proiektu hau, eta proiektu hau izango dela biosfera erreserba baten egongo dan lehenengo museoa, eta munduan bakarrak izango garela. Orduan, ez dagoena galdetzen da, zergaitik. Zergaitik izango garen bakarrak olako astakeri bat egiten. Eta bueno, hau da komunikabideetan entzun dezakeguna. Vale, zelan aurkeztu digute proiektu hau? Proiektu hau inongo momentuan ez digute esan, hemen daukazue proiektua, hemen daukazue proiektuaren ingurumen inpaktu txostena, ikusi aztertu eta espasaude ados joan epaitegietara. Ez. Proiektu hau aurkeztu digute zatika. Momentu honetan 11 zati ezagutzen ditugu proiektu honen inguruan. Eskatu dugunean proiektu honen inguruan informazioa, bai batzar nagusietan, Iratzek adibidez Bilduren izenean eskatzen zuen, edo, ez dago goratzen bestearen izena, baina Podemoseko alduko... Zeran deitzen zan? Eske ja ez dago. Eske zein da, Hector. Hectorrek ere eskatzen zuen, alderdi biek eskatzen zuten, eta beti esaten ziguten proiektu hau ez dela existitzen. Eskatu dugun leku guztietan, udaletxeetan, leku guztietan esaten ziguten, guk ez dakigu ezer. Eta hori izan da realitatea. Nondik lortu dugu informazioa? Informazioa lortu dugu komunikabideetatik. Eta hemen ikusten dituzu 3 komunikabide jarri ditut. El Correo, Deia eta ITB. Eta zergaitik jarri ditut orden horretan? Ba, Bilboko Guggenheim Museoak badaukalako patronato bat. Patronato hori gaur egun oso ezaguna da, zehontze patronato horretan badaukagu ja aldaketa bat eginda, Miren Arzaiuz izango da Bilboko Guggenheimeko zuzendaria. Bueno, ba, patronato honetan dauden patronoak, hor ikusi ditzakezu zelan dauden banatuta. Hau, Fundación Guggenheim Bilbao hemen, klikatzen badot, sartuko nintzateke beraien paginan. Eta beraien paginan ikusi dezakezu zein dan beraien estruktura organizatiba egitura. Bai? Eta hau da agertzen dana. Lehendakaria, Ondino Urkullu agertzen da, gaur egun badakigu Pradales dela, ez da be Ondino eguneratu, gero aldun nagusia Elizabeth Etxanobe, eta gero Solomon Guggenheim Fundazioa Nueva Yorkeko, Wendy Fisher hori ere ja ordezkatuta dago, bale? Eta gero patronos estrategikos, eta gero daude patrono arruntak. Patrono arrunten barruan, ikusi ditzakezue 3 gezi. Gezi bat El Correo, bestea Deia eta bestea ITB dira. Eta patronoak direnez, hau, ekainaren 14an, 2023ko ekainaren 14an heldu zan Bilbora. Eta patrono hauen bileran ipini zuten mai gainean. Nork publikatu zuen hau urrengo astean, ekainaren 21an, El Correok. El Correo, gero ikusiko dugun moduan, hau publiko egiten du. Hortik ataratzen dugu guk informazio guztia. Eta zergaitik, patronato honetako parte direlako. Ikusten dozue hor estrategikoetan BBVA dago. Gero ikusiko dozue BBVak zelako garrantzia daukan historia guzti honetan. Bueno, proiektu honek eduki ditu 3 momentu garrantzitsu. Komunikabideetan. Lehenengo momentua, 2021ko ekainaren 7. Hau da, lehenengo aldiz El Correok ataratzen duena proiektu honen inguruko lehenengo informazioa. Eta informazio honetan gauza gutxi esaten dizkigu, baina esaten dagoena hauze da. Eukiko ditugula
museo bi, bat kokatuko dutela Dalian, beste bat kokatuko dutela Muruetan, eta biak batuko dituztela bide berde bat erabilita. Eta hau da ematen duten informazio guztia. Urrengo informazioa ematen digutena ekainaren 21-an, 2023. Hau Bilbora heldu eta astebete beranduago. Ze informazio ematen digute hemen? Bueno, hemen ja, aipatzen dira, zenbat metro karratu erabiliko diren. Bide horretan, zer egiteko intentzioa daukien, zelako balkoiak. Dalian egingo duten eraikinean, zer egiteko intentzioa duten. Aipatzen da, jatetxe bat egingo dutela, sarrera izango dela, tiketak salduko direla. Bueno, informazio guzti hori hemen daukazue. Cooper Robertson izango dela, hemen ikusi daiteke, lo ha realizado Cooper Robertson, arquitectos de referencia para la Fundación Guggenheim. Hemen dago informazio guztia. Eta azkenengoa, ematen diguten azkenengo publireportajea izango litzateke pasadan Gabonetan, abenduaren 17an. Eta hemen ja, metro karratuak, aipatzen dute guztia, ontzi ikusiko dozuen moduan. Hemen daukagu, hau da lehenengoa, hau izango litzateke bigarrena, lehen aipatu duguna, bigarrenean ja, metro karratuak aipatzen dira, kostea be aipatzen da, bidarteren ahotan esaten da, proiektu hau martxan jartzeko 150 milioi euro beharko ditugula, hor ikusten dozue desglosea zelan egiten duten, aipatzen dute, eraikin biak mantendu egingo direla, ratificación de las dos sedes, eta gero nork egingo duen, Cooper Robertsoni esaten jako, proiektu honen ardura hartzeko. Eta hirugarrena, hemen ikusten dozue, hemen ja agertzen dira planoak, eta planoetan ikusi dezakegu Muruetan zenbat metro karratu hartuko dituzten, Dalian zenbat metro karratu hartuko dituzten, eta gainera konparatzen dituzte Bilboko museoarekin. Ez zaitezte arduratu, ez dau Bilbokoaren tamaina eukiko. Esaten digute baita be, leku bakoitzean zer egongo den. Lehenengo lekuan ikusi dezakezue, 100 plaza eukiko dituen aparkaleku bat, eta gainera esaten digute, 80 izango dira publikoak, beste 20 pribatuak, jatetxe bat eukiko dau, jatetxe horretan 200 sillas articuladas. Ematen dituzte, jatetxe bat eukiko dauela, eta produktuak izango direla Euskal Herriko produktuak, sukaldariaren izen ez dute ematen. Baina beste guztia aipatzen dute, Muruetan gauza bera. Muruetan esaten dute, esposizioak egiteko lekua izango dela, bertan egongo direla kuadroak ikusteko, beste jatetxe bat egongo dela. Bueno, hor dago, informazio guztize hor eskinatzoan irakurri daiteke. Eta hau, abenduaren 17an. Zergaitik abenduaren 17an? Guk behin eta berriro, gure plataforma otsailean sortzen da, 2023ko otsailean, otsailetik data honetar arte, guk beti salatu dugu informazioa ukatu egin zaigula, informaziorik ez dagoela. Bueno, hemen ikusti dezakezue ezin dugu entzun, baina hemen ikusi dezakezue urriaren 11an, 2023ko urriaren 11an, itxaso atutxa, beste bat inork ez dauena boskatu, Euskal Telebistan jesartzen da, eta esaten dau manifestazio hori bultzatzen ari direnak, gezurrak esaten ari dira. Ze informazio guztia emanda dago, baina ez dute entzuten eta ez dute ulertzen. Eta hemen dago, hauen ez ni, hau itxaso atutza da, eta esaten duena hor dago grabatuta betiko. Eta hau da, urriaren 11an. Audioa. Entzuten da, apur bat. Esaten dau gainera, astilleroa dela delitu ekologiko bat, txatarra bat. Hori esaten dau itxaso atutzak. Bueno, suposatzen da, urriaren 11an informazio guztia emanda dagola, baina ez dugu entzuten eta ez dugu ulertzen. Baina, hemen dago errealitatea zein dan. Abenduaren 7an, Busturialdeko udaletxe guztietara heltzen da e-mail bat. Eta e-mail hori da, hauze. Eta bialtzen dago Elizabeth Etxanobek. Hor ikusi dezakezu, hau Bermeoko udalera heltzen da e-maila da. Eta esaten dago, Elizabeth Etxanobek Landajuela, diputada general de Vizcaya, le convoca un encuentro informativo sobre el proyecto Guggenheim Urdaibai, que se celebrará el viernes 15 de diciembre a las 17 horas en el Palacio Foral. Gran Vía, Bilbao. Eta alkate guztiak gonbidatzen ditu, abenduaren 15ko bilera honetara. 19 alkatek hartzen dute parte. Alderdi guztietakoak. Plataformak, EH Bildu edo EAJ. Horrek dira aurkezten direnak. Norekin aurkitzen dira? 3 pertsonarekin aurkitzen dira. Aurkitzen dira Elizabeth Etxanoberekin, aldun nagusia momentu horretan, aurkitzen dira Imanol Pradalesekin, zerbitzu eta infrastrukturetako buruan garai horretan, eta tekniko batekin. Teknikoak PowerPoint bat jartzen du eta salpen guztiak ematen ditu. Eta salpen horietan, esaten dau, zenbat metro karratu, jatetxeak lehen aipatu dugun informazio guztia ematen dau.
Azalpenak amaitzen direnean, alkatei tokatzen jake galderak egiteko momentua, eta alkate batzu galderak egiten dituzte. Eta batek esaten dauana da, PowerPoint hori gure udaletxeetara bialdu daiteke? Baietz esaten deutzie, ondino ez da heldu. Baina ikusten dozuenez, abenduaren 17an el korreok publiko egiten dau. Hau ostirala da, eta igandean komunikabideetan daukagu planos jositako publik reportaje bat. Eta hori izan da etengabe eukidogun erantzuna administrazioen aldetik. Beti erantzun digute komunikabideetatik. Eta hemen daukagu errealitate gordinena. Hau ez da ez urrikoa, ez 2023koa, aurtengoa da, irailekoa, irailaren 2an. Amaier Eñagak, Garakoak, elkarrizketa bat egiten dio Juan Ignacio Bidarteri. Eta elkarrizketa horretan galdetzen dio, aber zergaitik ez dan informazioa, hor dago, y lo de la falta de información es verdad, yo eso lo reconozco, lo que pasa es que es una consecuencia del proceso que ha seguido el proyecto. Orduan, beraiek, ontze be, onartu egiten dute informaziorik ez dute lemon. Ibone Bengotzea, berak esaten dau, ez dabela jakin proiektu hau jenteari azaltzen. Orduan, informazio hori emanda zegoena eta gezurrak esaten ari ginenak ez gendulako ulertzen, ez gendulako entzuten, bueno, hemen dago realitatea, eta hau da. Proiektu honen inguruko informaziorik ez da emon, baina gaur ondino ez da emon. Gaurko egunez ez da emon. Bueno, proiektu honek, eta laburtuz, 3 protagonista ditu. Lehenengo protagonista Dalia, bigarrena Bide Berdea eta 3. Astilleroa. Labur, Dalia, kubertera bazan Gernikan zegoen, eta 1977an Europan zegoen enpresarik eta potentenetarikoa zan bere arloan. Kubiertoak egiten zituen metal astunekin. Metal astun horrek erabiltzearen ondorioz, lurrak kutsatuta daude. Orduen, hori da eremu bat, partzela bat, industrial moduan kalifikatuta dagoena eta kutsatuta dagoena. Norena da Dalia? Dalia bizkaitar guztiona da, 1977an, punta-puntan egon bazan ere, 10 urte beranduago lur jotzen dau, zorretan sartzen da, eta aldundiak berea egiten dau, aldundiak hartzen dau, eta zor horren ardura hartzen dau. Orduan, gaur egun guztiona da, bizkaitar guztiona da. Zelan dago gaur egun Dalia? Bota dute. Ekainaren 13an, eskabadorak sartu zituzten zapatu batean, guri bertako barruko batek abizatu zigun, arratzaldeko 7ak ero ziren, zuek eskabadorak sartu dituzte zapatuan, arratzaldean, bai, sartu dituzte, astelenean joan ginen eta bertan zeuden. Hasi ziren landarediak entzen, guk ja idatzi bat prestatuta geneukan, ze bagenekizen momentur batetik bestera botako zutela, eta ostegunean ja, hasi ziren eraikinak ikutzen. Eta ostegunean ja, hasi ziren, ekainaren 13an, Daliari dagozkizon 3 eraikinak, bat originala zan eta besteak ampliazioak, honek botatzen. Honen inguruan, nork eman du Dalia botatzeko baimena, lizentzia? Gernikako alkateak. Gernikako alkateak publikoki esan dezake nahi dauana. Gu bertan egon ginen, mozio bat aurkeztu gendulako Gernikako udaletxean, eta guri berak zuzenean esan zigun, eta grabatuta dago, izmendin ikusi dezakezue, berak esan zuen proiektu honen inguruan duda asko daudela. Proiektu honek ez daukala ondino proiektu fisiko bat, ez daukala proiektuaren inguruko txosten bat, ingurumena aztertzen duena, baina, duda guzti horren aurrean lizentzia hori sinatu egin zuen. Etor daukazuen dokumentu hori, da, berak sinatzen dauan lizentzia, Dalia eraisteko. Orduen, Dalia eraistearen ardura zati bat, gure Gernikako alkatearena ere bada. Esan dugun moduan, Dalian lur kutsatuak ditugu. Zelan garbituko dituzte lur kutsatu horiek? Bueno, lur kutsatu horiek garbitzeko konbenio bat sinatu dute, norekin? Espainiako gobernuarekin. Espainiako gobernuarekin 2023ko uztailaren 4an publiko egin zuten konbenio bat sinatu zutela. 40 milioi, Aitor Esteban irten zan esaten, hemos arrancado 40 millones de euros al gobierno español para dar un empujón a los edificios del Guggenheim Urdaibai. Inondik inora bez, konbenio hori existitzen da, 40 milioi dira bai, baina ez dira eraikinak egiteko. 40 milioi horretan, 13 ekintza babesten edo finantziatzen dira, eta 13 ekintza horiek dira biosfera erreserbaren ingurumena edo egoera hobetzeko. Eta ekintza horien barruan, lehenengoa hemen ikusi dezakezuen moduan, esaten dau, descontaminación de un suelo de 21.186 metros cuadrados correspondiente a la antigua fábrica de Dalia en el municipio de Guernica, incluida la demolición de la ruina y corrección de la inundabilidad.
Gaur egun, atentzioa deitzen dago, ezta? Corrección de la inundabilidad. Dalia dago kokatuta zona de máxima inundabilidad. Danok dakigu Valentzian zer gertatu da, noin dala gitzi. Bueno, hause izango litzateke leku potentzial bat olako edozer gauza gertatzeko. Eta hemen daukagu, Dalia suposatzen da dagoneko 3 metro altuago eraikita dagoen fabrika bat dela, zergaitik. Gernikako bombardaketa egon zanean, Gernikako hondakin guztia garbitu zirenean, horra eraman ziren. Hori Beko Ibarra deitzen da. Beko Ibarra, ibarrak, marismas, marjales, horre zegoen ezer landa bat zan, eta horra bota zituzten hondakin guztiak. Hondakin horren gainean, 3 metroko altueraren gainean, eraiki izan Dalia. Eta landa guzti, marea altuak daudenean, euri asko egiten duenean, Errenteriko zubia, Oka ibaia aurrean daukana, gorantz egiten duenean, inundatu egiten da. Orduen, zona de máxima inundabilidad moduan izendatuta dago. Eta esaten dute que hay que hacer una corrección de la inundabilidad, evidentemente. Galdetu diogu aditu biri, zelan egin daiteke zuzenketa hau? Era bakarra da, kota ondino gehiago igoz. Kota igotzen badozu leku konkretu batean, inguruan dagoena gehiago inundatzen da. Orduen, bueno, hor dago. 13 ekintza hauetatik, konbenioan agertzen ziren ekintza hauetatik guk irakurri gendunean esan gendu, nui? Garrantzitsuenetariko bat, kanpoan itxi dute. Benetan ingurumenarekin erlazionatutako ekintzak badira, zergaitik ez dute Daliaren azpitik pasatzen den akuiferoa, kutsatuta dagoen akuiferoa garbitzen. Astu egin zaie. Salatu gendun uztailean, salatu gendun abuztuan, salatu gendun irailean, urrian notizia euki gendun, betiko moduan, komunikabideetan, 9 de oktubre, Ura departamentuak 1,3 milioi euro inbertituko ditu akuifero hori garbitzeko Eusko Jaurlaritzak. Konbeniotik kanpo gelditu zan. Elisabete Etxanoberekin egon ginenean, Elisabete Etxanoberi esan genion, gero kontatuko dutzu eta astilleroa. Baina hor badago astilleroa dalata malbertsazio bat, 2. puntuan konbenio horretan. Eta esan genion, zelan sinatu dozue malbertsazio bat dagoen konbenio bat? Lasai, ze gauza horrek aldatu aldira. Zergaitik ez dozue aldatu akuiferoa garbitzeko diru hori hortik hartzeko? Aldatu aldira? Ez daukagu oso argi aldatu aldiren. Baina erantzunak hain simpleak dira, oso simpleak dira. Bueno, aurrera ingo dugu, Dalia, hor ikusten duzue, Dalian zer egon da? Amiantoa eta fibrosementoa, jeitxieratan, estalduratan, hain balekutan, isolamendurako erabili diren materialak direlako, hau dokumentu ofizialetik ataratako irudiak dira. Eta gaur egun Dalia zelan daukagu, landa bat da, itxi dute, eraikin ofizialaren pareta bat itxi dute, suposatzen da horrek badaukala bere ondare industrialen historia, orduen hori botatzen ez dira usartu, ondino, baina beste guztia bota dute. Bale, urrengoa, bide berdea. Ez dakit ezagutzen dozuen lekua, baina Daliatik hasten bagara oinez Muruetarantza, sartu behar gara El Corte de la Ría deitzen dane bidetzo horretan, ezta? Eta hor ikusten dozue, bidetzo hori, han eskumako aldean dagoena, hori izango litzateke Oka ibaia, eta hori heltzen da Gernikara arte. Ibai horrek badauka alboan, paraleloki doan bide bat, bide horrek eukiko dauz 3-4 metroko zabalera bat eukiko dau, eta bide hori 4 kilometro bat eginda helduko ginateke Punta Muruetara. Punta Murueta izango litzateke Marragorri hori ikusten dozuen leku hori. Hor ja bidea amaitu egiten da. Eta hor jartzen gara ja zuzenean estuarioari begira. Aurrean daukaguna estuarioa izango litzateke. Eta ja munen gainean egongo ginateke, ja horrez dago biderik, bide zidorrak izango lirateke. Hor ikusten dozuen Marragorri hori da proposatzen digutena, eta zer da hori? Proposatzen digutena da palafito bat. Palafitoa zer da? Zubi bat, pasalela bat, baina ez dago lurrean. Palafito hori egongo litzateke 3 metrotako altuera batean, eta eukiko leuke 2,20 metrotako zabalera bat. Orden, hori da proposatzen digutena. Ze aitzakirekin? Aitzaki oso erreza da. Esaten digutena da, hor, ikusten dozue, hor triangelu bat egiten dela, hor bekaldean, hor hainbat landara inbaditzaile daude. Landara inbaditzaile horrek erretzeko, esaten digute, muna hau apurtu, eta hortik ura sartu egingo litzatekela, eta horrek erre egingo lukela, hor barruan dauden landara inbaditzaileen komunitatea, ezta? Eta itzaki horrekin esaten digute, altuera baten jarriko dugu pasarela hori, ura sartu daitela barrura, eta, klaro, baina museoa jartzen badozu, astilleroa dagoen lekuan,
Zeran pasatuko da jentea, 140.000 pertsona, zeran pasatuko dira bidezidor horretatik museora? Orduen, proiektu hau norena da, proiektu hau Eusko Jaurlaritzarena da. Proiektu hau Eusko Jaurlaritzako indala urte pilo bat aurkeztu zuen Urdaibaiko patronatuan. Bertan bera gelditu zen, ze Muruetako udalak ez zuen ikusten, patronatuak ez zuen ikusten. Eta oin zerekin aurkitzen gara, abuztuaren 8an, uda honetan abuztuaren 8an, proiektu hau onartu egin da. Hemen ikusten duzue palafitoa, dimentsio zuzenekin eginda, hau izango litzateke bere interpretazioa, gure taldeko topografeak eginda, Aldundirako lan egiten dau, beraz garantiasko topografa daukagu. Hor ikusten duzuen pertsona 1,70 neurtzen ditu, eta altuera izango litzateke 3 metrotakoa. Kolorea guk emango diogu gorria ikusi daiten, baina segurazki hartzandan egin duten moduko egur kolorekoa izango litzateke. Palafitoa ze egoeratan dago, lizitatuta egon da. Hemen ikusi dezakezue, abuztuaren 8an lizitazioa egin zen. Guk boean zer aurkitu gendun? Aurkitu gendun, que se daba inicio a la construcción del palafito, de la pasarela palafítica, que iba a ir desde Punta Murueta a Tellería. Esan gendun, eta proiektua non dau? Proiektua ez zuten publiko egin. Eta gero aurkitu gendun baita be, konzesioa. Zer da konzesioa? Atxerantz noa. Hor ikusten dozu esan, lur horrek, marra gorriari jarraitu, lur horrek dominio publiko maritimo terrestrekoak dira. Horrek esan nahi da hau, publikoak direla. Eta guztiok daukagula lur hoietan ibilteko aukera. Eta nork egiten du lur hoien kudeaketa? Espainiako gobernuak. Baina lur hoiek, bere garaian, estuarioaren parte ziren. Munak eraiki ziren, eta muna horrek egin zuten azan zati hori zikatu. Orduen, lur horrek erabiltzen ziren abeltzantzarako. Eta jente batek lur hoien tituluak, titulos de propiedad jabetza tituluak ditu. 56 familia Muruetakoak. 2005an, epai bat eukizuten, ze 2004an deslinde bat egin zan, jakiteko kostako lerroa non jarri behar zan. Eta deslinde hori egin zanean, jente honeri, Espainiako gobernuak zer esan zion. Berdin da tituluak badituzue, hau guztiona da, dominio publiko maritimo terrestre. Emango zaizuena zer da, 30 urtetan erabiltzeko konzesio bat. Orduen, zuek daukazue eskubidea, 2005etik hasi eta 2035 arte, lur hoien erabilera egiteko. Eta hori sententzia batean dago. Errealitatea hori da. Bueno, zerekin aurkitu ginen, palafito horren proiektua agertzen zala publiko eginda boletinean, eraikuntza. Proiektua ez, eta kontzesioa. Euskadiko gobernuak, Espainiako gobernuari eskatzen dio baimena, lur hoiek okupatzeko, palafito hori eraikitzeko. Eta Espainiako gobernuak esaten dio, bai, ematen deutzut eraiki, baina horrek ja badauka kontzesio bat. Horrek badauka ja familia batzuek erabiltzeko eskubidea. Ez dituzte kontutan eukiten. Guk zer egiten dugu guzti honen aurrean, bor ikusten dozue. Errekurtzo bi jartzen ditugu, bat proiektuari, zergaitik proiektua ez dutelako publiko egiten. Eta bestea, okupazioari, palafito hori eraikitzeko okupatuko dituen lurrei, kontzesioari. Zer gertatu da? Iraian 25ean, publiko egin behar izan dute, bertan bera gelditzen dela palafitoa. Palafitoaren proiektu guztia anulatu egin behar izan dute. Enpresa bateri emanda egon da. Enpresa batek ja konstruzioa hasteko zeukan. Oin esaten dago enpresa horrek salaketa bat jarriko duela. Klaro, bere pastelaren zatia nahi du. Baina proiektu hau bertan bera gelditu da. Zergaitik, jarri diren errekurtsoakaitik, eta Muruetako familia hoiek prozesuan parte izatea eskatu dutelako. 50 piku ziren eta lortu dute batzea 35 familiak. Orden 35 familia hoiek aurkeztu dute Kostasen aurrean, euren eskubidea 2035 arte lur hoiek beraienak dira. Orden norbaitek erabili baditu, eurak dira. Eta ez, Eusko Jaurlaritza palafito bat ere egitzeko, beraiek daude aurretik. Eta ez dira kontutan euki. Bueno, hori da palafitoaren egoera. Orden hori da, azkenengo gertatu dan kontua. Palafitoa da eta ez dala. Hemen Eusko Jaurlaritzak azaldu egin beharko leuke. Zergaitik ordainduko dion palafito bat, enpresa pribatu bati, Guggenheim Fundazioari, zergaitik ordainduko dio guztion diruarekin pasalela bat. Hori azaldu beharko leuke Eusko Jaurlaritzak. Vale, eta hirugarrena, buruko min gehien ematen dagoena, astilleroa.
Ikusten dozuen on dagoen kokatuta astilleroa. Astilleroa kokatzen da estuarioaren ertz-ertzean. Zergaiti dago hor, 1953an, Francoren gobernuak ematen diolako kontzesio bat, emakida bat. Kontzesio hori oso argia da. Esaten deutzona da, legeak dino 75 urte da gehienez, hor egon zaitezken denbora. Gehiago ez. Amaitzen danean zure kontzesio hori, 75 urte horre pasatzen direnean, itxizu lurra aurkitu dozu moduan, marismasi marjales, eta alde egin. Bueno, kontuak egiten badozu ez, 1945 gehi 75, 2018. Zergaiti dago astillero bat, 2018an joan da egon beharko litzatekena, zergaiti dago hor. Bueno, lehen esan dagoana, que el astillero es una chatarra y un delito ecológico, beste albo batera begiratzen dutelako. Ze 40 urtetan, biosfera reserbak izendapenak 40 urte ditu, 3 urte kenduta Patxi López egon zala Euskadiko gobernuan, beste urte guztietan EAJak eukida honen kudeaketa. Etoin esaten digute biosfera reserba dagola gaixorik, kutsatuta, egoera eskasean, zaindu egin behar dela, beraiek salbatuko dutela, parkatu. Medikuren bat euki badau biosfera reserbak zuek izan zare. Ez egon beste inor. Bueno, hor daukagu astilleroa. 6 urtez, ez dagozkion lurrak okupatzen. Okupa moduan dago. Astillero honen akzioak, norena da gehiengoa? Lehen aipatu dugu BBVA. Eta beste zatia, Bidarte Arana familiarena. Arana, Zornotza, Bidarte, ezagutzen dozuen Bidarte hori. Bidarteko nube, gitxe egongo dira, berea. Astilleroa dela eta astilleroa Espainiako gobernuarekin sinatutako hitzarmenean sartzen da. Eta oin ikusiko duzu dokumentu ofiziala. Hitzarmen horretan, lehen esan dugun moduan, 13 milioi euro, 40 milioi euro, aipatzen dira 13 ekintza egiteko. Bueno, lehenengo ekintza daliarekin lotuta dago, baina bigarren ekintza, hor ikusten dozuen hori, descontaminación de un suelo de 42.384 metros cuadrados correspondiente a los antiguos astilleros de Murueta, en el municipio de Murueta, incluida la demolición de la ruina. 2024ko martxoaren 13an, aurten, astillero hauetatik, de las ruinas, de los antiguos astilleros, Arteaga deitzen den barkua irten da. 100 metrotako eslora daukan barkua. Antiguos astilleros de Murueta. Kontaminazioa enpresa pribatu batena kriston montajea daukan erandion, guztion diruarekin ordainduko dugu. Eta hoi ipini genionean, Elisabet Etxanoberi mai gainean, esan zigun, bueno, hori aldatu daiteke. Hau aldatu daiteke. Bueno, holako erantzuna jasotzen ari gara, Orden ikusten dozue, hau malbertsazioa da, eta hau sinatuta dago. Hemen dituzue, hau publikoa da, 13 ekintzak, 40 milioi hoiekin ordaintzen direnak hemen daude. Bueno, astilleroa dela eta aurrera. Astilleroak zer egin dau garai guzti hauetan? Astilleroak hor dagoenetik, 1943tik egin dituna da dragatuak eta ampliazioak. Hor sartu zanean, 1943an 0,82 hektaria okupatzen zituen. Hau da, katastroan dagoen lehenengo argazkia, 1945koa. Urte bi, egon zan obrak egiten, bere pabelloiak eraikitzen. 1945an ja hasi zan barkuak egiten. Azkenengo argazkia daukaguna 2022koa da, eta hor ikusten dozue 4,6 hektaria okupatzen ditu, 4 aldiz gehiago, hitze 5. Inori ez dio eskatu ampliazioak egiteko baimenik, guztiak begiratu dute beste alde batera, baina guztiak egon dira hortze. Zer gehiago egin dau dragatuak, zergaiti bataratzen dituen barkuak ez direlako jateak, dira merkanteak, petroleroak, era horretako barkuak dira, tamaina oso handia daukienak. Orduan, zer behar dau? Kalaua, behar dauena da ondoa. Orden, egin dagoena da dragatuak. 70ean egin zituen lehenengo dragatuak, eta zikatu zituen 22 hektaria. 80garren hamarkadan 3,4 hektaria. 80garren hamarkadan 7 hektaria. Azkenengo dragatu egin zuena 2003an izan zen. Eta hau izan zen, igual txikienetarikoa, baina eskandalosoena. Ze mundakako olatua, mundakako mundu mailako txapelketa ekartzen zuen olatua desagertu egin zen. Ze atara zuen sedimentu guztia, Laidako hondartzaren alboan bota zuen. Orduan esan zioten zu, txikitzu ezeizu gehiago lakorik egin, porque esto ya es muy evidente. Bueno, konklusioa, 4% zikatu egin dio estuarioari. 4% zenbaki txiki ematen dau, baina 50 futbol zelai dira. Eta hau da, 2030 Europako restaurazio lege horrek, leheneratzeko lege horrek, berez, naturari bueltatu beharko litzaiokena.
Eta ez inongo miraririk eginda, inongo mesederik eginda, ez. Naturari hau bueltatu egin behar zaio. Kendu egin zaio eta bueltatu egin behar zaio. Zer gehiago gertatzen jako astilleroan? Astilleroan 2021 batean konturatu ziren gauzatxo batekin, kuriosidade txikitxo batekin. Astilleroa kokatuta dagoen lekua, lehen ikusi dozu, Astilleroa hortze dago, urrun mugan. Uraren gainean. Astilleroak atzeka aldetik zer dauka? Trena. Hor ikusten dozuen erraia hori, trena da. Orduan, astilleroaren lekuan kosta legeak zer esaten eban? Protección de servidumbre 100 metros. Orduan, horrek esan nahi dago, 1 metrotako espazio batean ezin dala eraiki. Orduan, gu azten bagara astilleroa uraren gainetik 1 metro atzerantz ezin badot eraiki, eta atzean trena badaukat, non sartuko dut museoa? Ez daukat lekurik museoa sartzeko. Orduan, Aldundiak 2021 batean zer eskatzen dio Mitekori, Espainiako gobernuan, Ministerio de Transición Ekologikari, babesa murrizteko. Esaten dio, bajatu iztazu babesa 100%. Eta urte bi pasatzen dira. Eta 2023an, urriaren 19an, Sánchez, presidente egin eta aste betera, legea jauzi egiten da. Eta esaten digute, la protección pasa a ser de 20 metros, desde el mojón 87 al 104. Kasualidadea bertan. Astilleroa dagoen leku horretan. Orduan, hemen daukazue, eskaria egiten dauana Aldundia da, eta eskaria egiten dauana lurren jabea izan beharko litzateke, eta Aldundiak dino lurren jabea astilleroa dela. Guk ez, Aldundiak. Eta hor daukazue, Espainiako gobernuak zelan esaten dauan, baietz, onartu egiten dela, eta 20 metrotara jaisten dela, babes hori. Ze arazo daukagu hori da, lekua egitea museoari. Lortu dituzte 80 metro horietan museo bat kokatzeko. Baina beste arazo bat daukie, eta dalian arazo bardina daukagu. Eremu bi horrek, lursail bi horrek, zelan daude kalifikatuta? Industrial bezala. Kokatu dezakegun museo bat kalifikazio industriala daukien lurretan? Ez. Plan urbanistikoetan hor daukagun kalifikazioa izan behar da ekipamentala. Orduan, zer egin behar dugu? Plan urbanistikoak aldatu. Eta horretarako zer egin dute artista hauek? Eta egin zuena Pradales izan zen, ze garaia aretan Aldundiko azpiegituretako burua bera zen, hitzarmen supramunicipal bat sinatu zuen, Murueta, Gernika eta Foruko udalekin. Noiz, hauteskunde bezperetan, hauteskundeak izan ziren maiatzean, eta otsailetik maiatzera 3 udaletxetan sartu zen hitzarmen supramunicipal hau. 3 sinatu zuten. A ber, aurkitu dezakedan. Bueno, gero ikusiko dugu bestela. Hitzarmenean ikusten da zelan Foruko, Gernikako eta Muruetako alkateak sinatzen duten esanez. Eskumen guztia ematen diogu Aldundiari gure herrietako plan urbanistikoak aldatzeko. Zein helbururekin? Proiektu honeri, Guggenheim Urdaibai proiektuari lekua egitea. Orduen, bideragarri egitea. Bueno, etori udaletxe guztietan, 3etan. Bueno, gero, kosta legeari demanda jarri diogu. Gu jarri genion demanda bat apirilaren 23an, eta Greenpeace jarri zion maiatzaren 23an. Demanda biak berdinak dira. Greenpeace jarri duena guk emandako demandan oinarritutako demanda bat da. Greenpeacenak askoz ere oihartzun handiago eduki dau berdin zaigu. Berdin zaigu. Kontua da, aurrera joan behar da, eta eragin eduki behar dau. Demanda biak berdinak dira. Orduen, pasadan oindala aste bi, Greenpeacek aurkeztu zuen hasiera baten zan errekurtso kontestioso bat, eta oin hori demanda bihurtu da, oindala aste bi. Orduen, hor badaude demandak ipinita kosta legearen bueltarako, 1 metro horretara bueltatzeko. Hemen nasartuko, hau da ontze momentuen astilleroan daukagun egoera, astilleroa oin mirariak gertatu direnez, astilleroa pribatua da, eta zer da astilleroak egin dauan azkenengo kontua? Hauze, ekainaren o irailaren 4an, astilleroak hartu dago oinarritzat ebazpena, murrizketarena, eta esan dau, 80 metro horiek ja ez direnez dominio publiko maritimo terrestre, nire pabelloi bi, el pabellón 3 y el pabellón 7, ya no son públicos, ya son míos. Orduan, eskari bat egiten dau, esaten, horrek niri eman eta niri izenean titulartasunan. Eta hori da egin dauan azkenengo urratsa.
Ontze egin dau, oindala hilabete egin dau. Aste honetan guk oneri aurkeztu diogu errekurtsoa. Zergaitik ez digutelakon abisu hau eman. Boletinean irakurri genduen eta ja alegazioak egiteko epea pasatuta zegoen. Ez gaituzte kontutan euki, baina gu demanda bat jarrita diogu ebazpenari. Orduan, ebazpena demandatuta badaukagu, parte izateko eskubidea be badaukagu. Naiz eta astilleroaren eskari pribatu bat izan. Bueno, bau da astilleroak egin dauan azkenengo kontua. Vale. Elisabet Etxanobek esango dau gu gaudela lurrak ez garbitzearen alde, akuiferoa ez garbitzearen alde. Hor, norbaitek zeozer egin badau lurra garbitzeko, gu gara. Fiskaltzara gu joan gara esaten astilleroa hortik ataratzeko. Mitekori guk esan diogu astilleroa hortik ataratzeko. Eta astilleroan sartu direnak eta pankarta bajarri dutenak existitzen ez dan astilleroan eta barku hori hor dago, gu izan gara. Eta hori hor dago. Proiektu hau bideragarri egiteko eman dituzten urrats administratiboak, hemen dituzue. Plan territorial partziala Markina Gernika moldatzen ari dira, laster irtengo da. Eskualde biri dagokion plana da, eta moldaketan sartuta dago. Kostas legea, esan duguna, 100 metrotatik 20 eginda dago. Demanda jarrita, baina eginda dago. Muruetako apoa, kalifikazioa lurrarena, industrial, ekipamental, eginda dago, urrian egin zuten, alegazioak aurkeztu dizkiogu, ontze Gernikakoarekin ari dira. Eta gero, Urdaibaiko biosfera reservaren erabilera eta kudeaketako plan zuzentzailea, plan rektor. Hori be, sartu dute moldatzeko, orduen. Guzti hauek, naiz eta beraiek esan proiektua ez ezagutzen, proiektua amaitu bari dago, berdin da, proiektu hori bideragarri egiteko eman dituzuen urratsak errealitatea dira, etor daude. Eta hauek guretzako oso arriskutsuak dira. Etor daude, eginda daude. Zelan finantziatuko da proiektu hau? 100% diru publikoarekin. 40 milioi euro jarri zituen 2021 batean Unai Rementeriak. Aldunditik, guztion dirua, han itzi zituen, blindatuta, para cuando salga el proyecto. Non daude momentu honetan azpiegitura, Sociedad Limitadaren biltegietan, antze daude. Bertan itzi ditu, ez dira sartzen urteroko aurrekontuetan. Ontze aldundiak atara dagoen aurrekontua 2025koan, ez da sartzen. Diru hori dago apartatuta. Guztion dirua. Miteko, Ministerio de Transición Ecológica, Espainiako gobernuak 40 milioi eman ditu. Honetarako dira, ez. Biosfera reservaren egoera hobetzeko da, 13 ekintza konkretu egiteko da, baina honekin lotu dute. Alfombra gorria ipiniko diote, gu ingeniari gainean kokatu daitean. Konpondu egingo dautzie espazio guzti hori. Eta gero, Eusko Jaurlaritza. Eusko Jaurlaritzak orain arte ez zuen ezer esaten, zergaitik Urkulluk ez zuelako proiektu hau ikusten. Urkulluk proiektu hau ez zuen ikusten, inondik inora bez. Eta Urkullurekin batera gaur egun ahots txikiarekin proiektu hau defendatzen duten askok. Ander Iturbe, kultur saileko bigarrena. Bingen Zupiria, ontze ertzaintzaren buru dena. Jente honek Urkulluren garaian proiektu hau ez zuen ikusten. Eta ontze, hor dauz, digestinoa zelan egin jakinezean. Eta gaur egun Pradalesek esaten dagoena da, lidergo hartuko dutela, eta proiektu hau Eusko Jaurlaritza bultzatu egingo duela. Beraz, faltadan dirua no jarriko dau Eusko Jaurlaritzak. Datorren urteko aurrekontuetan jarri dute? Ez. 2025erako ez dago dirurik Eusko Jaurlaritzan proiektu horentzako. Ez dago. Ez dago. Danok ezagutzen dozue, urtarrilean zer gertatu zen? Urtarrilean Elisabet Etxanobet Urkullu irten ziren, esaten urtebiko epea hartuko zutela hausnarketa bat egiteko. Hausnarketa hori izango zala bideragarria den jakiteko proiektu hau. Eta ez dinogu guk, hor daukazue, EITB, hementze, EITBek zer atara zuen. El lehendakari ha anunciado que el patronato del museo se ha dado un tiempo de reflexión sobre este proyecto, incluso preguntado directamente si él es partidario del Museo de Urdaibai. Urkullu ha contestado, no es fácil una postura concreta cuando no conocemos el proyecto ni la gestión. Urkullu, enero del 2024. Ezeban ezagutzen, esaten digute que es un proyecto de nación. Pues el jefe de la nación no lo conocía. Eta hau realitate bata, EITB katara ebana, etor klikatu eskero bideo bat dago, eta berak esaten du. Bale, orduen, hori hor dago. Urrengo egunean zer gertatzen da? BAJ guztia irtetzen da esaten, Urkullu, pobre. Berak dituen dudak bereak dira, baina guztiak irtetzen dira, Guztiak, hemen daukagu Arrizabalaga, Ortuzar,
Itxaso Atutxa, Pradales, danak esaten dabe, Urkulluk dinona, bueno, que lo explique él. Ze proiektu hau aurrera doa bai edo bai. Hau da, Urkullu Tetxanobe irtetzen dira 22 de enero. EAJ guztia irtetzen da 23 de enero. Eta 26an, zer gertatzen da 26an? Komunikabideetan daukagun sua piztuta itzela da. Inork ez du ulertzen. Después de 16 años nos vamos a poner a ver si es viable este proyecto. Después de 16 años, zer aurkezten dute ostiralean legebiltzarrean? Un plan socioeconómico para impulsar la economía de Urdaibai. Nork aurkezten du? PSEk eta PNVek, begiratzen dugu eta aiba, sorpresa, ze Guggenheim ez da agertzen. Agertzen dira proiektu traktore batzuk, baina Guggenheima ez. Eta hori da aurkezten dutena, astelena, asteartea, ostiralean. Eta kronologia hori da. Eta oin esan nahi digute, plan sozioekonomiko bat egingo dute eskualdean, eta plan sozioekonomiko horren parte izan daitekela Guggenheim Urdaibaia. Ez. Guggenheim Urdaibai da aukeratu duten proiektua. Eta proiektu hori apaintzeko plan sozioekonomiko bat egin nahi dute. Eta kronografia hori da. Ez da besterik. Udan, gu plataforma moduan, plan parte hartzaile batean parte hartzera gonbidatu gintuzten. Nortzuk? Aldundia kontratatutako enpresa batek. Orkestra. Mikel Gaztañaga, idatzi zigun. Queremos estar con vosotros para que contestéis a unas cuestiones que van a ser un guión de entrevista. 6 galdera, hemen ikusten dituzuen galderak. Guk idatzi genion, nortzuk dira prozesu honetan parte hartuko dutenak. Gonbidatu dituzue eskualdeko sindikatuak, eragileak, taldeak, urte osoan eta urte askotan dinamizatzen dutenak Busturialdea. Erantzuna izan zen, ez. Gonbidatu ditugu udaletxeak, udaletxeekin errazionatutako erakundeak, eta zuek, esan genduen, eta galdera horietan agertzen da Guggenheima? Ez, orduen guk zer reiten dugu hemen, esan genduen ez dugu parterik hartzen. Bueno, bezitzaien bat ere gustatu. Orduan, hori be, entzun behar izan genduen. Hori eta gero, eta honekin ja amaitzen dut, 3 bilera eduki ditugu. Irailaren 10ean batu ginen Elisabet Etxanoberekin. Elisabet Etxanobek oso pertsona formatua izango da, nik ez dut kontrakorik esango, baina proiektu honen inguruan ez daki ezer. Baina ez daki ezer. Ordu bi egon ginen berarekin. Aurrean eukin eban. Nire aurrean egon zan bera, hemen egon zan bere gabineteko burua, eta nire plataformako kidea nire alboan. Holako edalontzi bat zeukan Elisabet Etxanobek alboan, urez beteta, eta galdera bat egin nion astilleroari buruz, botella hartu zuen, eta botellatik ura bota eban edalontzira. Beteta zegoen edalontzira. Claro, ura kanpora irten zan, oso urduri sekretarizia etorri zan, garbitu behar izan zuen. Claro, hori izan zan egoera. Elisabet Etxanobe proiektu honen inguruan ez daki ezer. Eta realitatea hori da. Ordu bi egon ginen beraiekin, baina ordu bi horietan informazioa eman zutela gu izan ginen. Gero, pentsan zer entzun gendun, marra gorria jarriko ditugu herritarrekin. Ez, marra gorria guk esan genion, marra gorriak hemen daude. Honek ezin dira pasatu. Bueno, behintzat entzun zuten. Hemen dituzue bere esaldi nagusienak, proiektua definitu barik dago, gainera esan zidan, ez dut ulertzen zelan egon zaitezketen proiektu honen kontra, espadozu ezagutzen. Esan nion, eta zuzelan egon zaitezke alde espadozu ezagutzen. Zagotzen, ni ezin banaz kontra egon, zu ezin zara alde egon. Eta gainera, nik abantail bat daukat, zezuk egin dituzun gauzak, proiektu hau bideragarri egiteko, nik ezagutzen ditut. Kosta legea, zagotzen, eta ez jatez gustatzen. Orduen, gero, proiektua albora ezina da. Albora no pueden renunciar a este proyecto. Esta administración no puede renunciar a este proyecto. Y es un proyecto de nación. Holan esan zigun. Eta gero, marra gorriak herritarrekin jarriko zitula, esan zuen prentzan. Urrengo egunean, egun biberanduago. Zer esan zigun baita be? Proiektu estrategikoa da Guggenheim Fundazioarentzako. Urrengo bilera norekin euki gendun? Eneko Anduezarekin. Eneko Anduezarekin batu ginen, eta Eneko izan genion, Eneko, proyecto de nación. ¿Qué nos dice la segunda pata de la nación? Eta esan zigun, es que yo este proyecto no conozco.
Nik ez daukat proiektu honen inguruan informaziorik. A ber, Eneko, zuk proiektu hau akordio baten barruan, gobernuko parte izateko akordio baten barruan, sinatu egin dozu. Bai, baina ez dut ezagutzen. Ni ados nago aurrera pausoak ematen jarraitzeko, baina proiektu ez dut ezagutzen. Eta ezagutzeko nori galdetu behar zaio. Holan esan zigun, nien azbatuko aldundikoekin, nien azbatuko, egon ginen parlamentuan, nien azbatuko parlamentu honetan daudenea jotakoekin. Nik itxarongo dut bidarte ordezkatzeko, eta bidarte ordezkatzen dutenean ordezkoarekin egongo naz, que la información está ahí. Esan gendun, ostras. Da zer esan zigun, proiektu estrategikoa da Guggenheim Fundazioaren txako. Hirugarren bilera, Ibone Bengoetxea. Ibone Bengoetxea zergaitik birten zalako, irratian, Enekoen Duezaren urrengo egunean, esaten, parlamentuak, Eusko Jaurlaritzak, bultzatuko ebala proiektu hau, que cogían las riendas de este proyecto. Berarekin egon ginen, berarekin batera egon zan Ander Iturbe. Ander Iturbek, beretzean, esaten dau, proiektu hau ez jakola gustatzen. Baina gurekin bileran, isil-isilik egon zan, eta egon zan. Busturialdeak elkarrizketa bat merezi du, esan zigun Ibone Bengoetxeak, esan zigun bai, Busturialdeak elkarrizketa bat merezi du, eta orain arte gauzak ez dira ondo egin. Proiektu hau aukera on bat izan daiteke eskualdearentzako. Ez dugu asmatu proiektu honen inguruko informazioa ematen, egia da oso Andra patxadazkoa da, oso ondo egiten dau berba. Hauteskundeak irabazi ditugu, eta hauteskundeak irabazi ditugunez, olako proiektuak proposatu ditzakegu eta aurrera eraman ditzakegu. Badaukagu legitimitate hori esan zigun baita be. Eta gero arte eta natura iruditzen zitzaion zala binomio oso ona. Zelen geneukana zan, industria eta natura. Eta esan genion, baina industria horretatik zema jente jaten eban. Eta oin natura eta artea, arte hori zer da? Turismoa baino. Ze arte hori ez da artea. Arte hori da turismoa, turismo masiboa. Bueno, nire semea kamareroa da. Esan genion oso ondo. Aldezarrean bizinaz, eta nire semea kamareroa. Esan genion oso ondo, Ibone. Bai, nire semeari turismoak bizitzeko aukera bat ematen dio. Bueno, zer esan zigun baita be? Proiektu estrategikoa da Guggenheim Fundazioarentzako. Orduan, gure galdera hau da, noren esku gelditzen da eskualdearen etorkizuna? Guggenheim Fundazioaren esku. Orduen, guk ataratzen dugun ondorioa hau da. Eta PowerPointa jarraitzen dau, baina ez du jarraituko. Orduen, nik hemen itxiko dut, ze uste dut ja epaitegi buruz edo administrazio legal eta ingurunean gertatuko diren katastrofei buruz, hemen informazio asko dago. Bueno, eskerrik asko, Eider. Bai, nik uste dut esan duten informazio gehiago izango genuela eta holan izan da, ez? Pauso azaldu diguzu elementu denak, prozesua, ze puntutan dagoen, honen nor dagoen, ez? Hau garrantzitsua da, eta dirua nor jarri behar duen. Eta bezain gauza, ez? Komunikabideen rola, biosferaren egoera gaur egun ere, ez? Eta Guggenheim Fundazioak ematen du, erantzukizun gehiago daukala. Zuei tokatzen zaizu denbora gutxiago hitz egitea, sentitzen dut, mugatu beharko gara. Orain Iratze Arriolari dagokio, bera EH Bilduko batzarkidea da Bizkaian, eta beraz, basagotza dauka, instituzioan zer egiten da, gero gainera berak ere zuzenbidean lizentziatua da, eta alde juridikotaz hitz egin aldugu, baina, hala ere, bera ere bada, herri mugimenduko kidea, eta trantsizio ekologikotik, orduan, perspektiba hori ere ez dugu galduko, bigarren hitzaldi honetan. Eskerrik asko. Eskerrik asko, placer bat hemen zuen hartan ez dakit entzuten da, edo, hau barik entzuten da igual? Bai. Tira, placer badala hemen zuen artean egotea, Eider entzun eta gero egia esan da. Ez dago gauza asko gehiagorik esateko, ze berak oso argi, oso ondo dokumentatuta eta eguneratuta emon dau informazioa, da gainera pasio askoz. Beraz, ni ere askotan lusatu egiten azelez, Maria, zuk moztu ikusten duzunean. Nik saiatuko nazena da, emoten pizkeat ikuspegi politiko instituzionala, bai. Ja, azaldu izan da, Guggenheim Urdaibai,
Dalia eta Muruetako egoitza hauekin lehenengo aldiz, behintzat guk entzun genduenean, 2021 urtean izan zen, eta saso hartan Next Generation funtzei lotuta agertu zen, ezta? Eta hor, ikusten genuen lehenengo kontraesana, ze funtzoiek Europa mailan garapen jasangarriari lotuta eta digitalizazioari lortuta bati bat atera ziren, eta esaten genuen, nola josiko da hori garapen jasangarriarekin, osea, zalantza sortu zitzaigun. Baina Mariak ere esan dut, hala da, eta gogora ekarri nahiko nuke berriro, Guggenheimari buruz Urdaibain, ezkenuela lehenengo aldiz 2021 entzuten, ze, ja, 2008 urtean, naiz eta beste kokapen batekin, entzuten genuen, Sukarrietako kolonietan, Jose Luis Bilbauk, atera zuela, hola, prentzaren aurrean, eta ia okurrentzia pertsonal bat izango bazen moduan, Guggenheima jarri nahi zuelaan, ez? Hori egin zuen, 2008ko ekainaren 25ean egin zituen adierazpen horiek Jose Luis Bilbauk. Eta esaten zuen gainera, zituela, 100 milioi euro gordeta kajoi baten hori egiteko. Eta tira, orduan egia da, oposizio handia izan zela herritarren aldetik, oraingo proiektuak are handiagoa daukala esango nuke, eta tira, zer gertatu zen sasoi hartan. Eusko Jaurlaritzaren aldetik, orduan, Ibarretxe esan lehendakari, eta Miren Azkarat esan kulturako titular, eta beraiek ez ziren Guggenheimaren alde posizionatu. Patxi Lópezek ere urrengo legegintzaldietan ezeban babestu Guggenheima Urdaibain, kasu horretan, Sukarrietako egoitza hortan. Eta gaur-gaurkoz, ze ikusten dugu alderdi ezberdinen pozizioi buruz eta hori Eiderrek ere azaldu du, eta argi gainera, Bizkaiko Foru Aldundia hasieratik alde agertu dela, bai Unai Rementeria eta bai Etxanobelan Dajuela Andrea ere. Eusko Jaurlaritzaren aldetik Urkullu perfilez kokatu zen eta behintzat esan alde agertu. Pradales ordea gaur egungo lehendakaria bai agertzen da alde. Eusko Alderdi Jeltzalearen barruan zer gertatzen da? Ematen du badagola tirada ofizialista bat alde daudenak, baina badaude kritikoak ere, eta hor, adibidez orain Eusko Alderdi Jeltzalearen barruan beraien hauteskundeak barne organoetarako eta eta Bizkaian, David Salinas da kandidato kritikoa burua, edo, beraren lista da, eta berak esaten du, eskualdean, eztabaida bat zabaldu behar dela, hor badaudela arde ilunak ingurumen aspektutik, tira beste musika bat ateratzen da bere ahotik, naiz eta jala irabaziko balu, baina ustot zail samar izango duela. Eta gero, soeren aldetik ere, tira hor Madrilen ematen du ez dela oso gustoko, baina kromo aldaketa bat dela, edo batedaki zer medio, egiten dituzten eginbideak edo aktuazioak hori bideratzekoak dira. Eta gudakigula behintzat, hemen Euskadin PSEek ez du argi eta garbi bere iritzia esan Guggenheim Urdaibairi buruz, ez? Tira, esan dako moduan, hau aldian agertzen da Guggenheim Urdaibaren kontua, eta normalean izaten da krisi ekonomikoen garaian, ateratzen dituzte horrelako bomba informatibo batzuk, eta, esaten da Euskal Ekonomia berpizteko, azpiegitura ezberdinak bultzatuko ditugu, garai batean tinta asko korritu zen HTren inguruan, hori ere hola saltzen zen, hemen hurbilago dagoen San Mameseko berritzea ere horrela saltzen zen, edo Hautsaganeko tunelak, edo Guggenheima Urdaibain, horrela saltzen da. Eta kontua da, hori, askotan hauteskunde bezperetan izaten da, edo hauteskunden aurretik agertzen den momentua, eta esaten da eskualdearen modernitaterako dela, garapen bandera izango dela, eta horrelako gauzak, ez da. Azaldu duia dagoeneko Eiderrek, prentza bidez hasi ginela honi buruz informazioa izaten, iluntasuna handia izan da hasieratik, eta tira, galdetuko bagenio gure buruari eta Eiderrek bere azalpenaren bukaeran argi utzi du, ezta? Guzti honen atzean zer egongo da, nor dauka horren beste interes Urdaibain edo Busturialdean Guggenheim bat egiteko? Tira, berriro joango naiz Jose Luis Bilbauren gana. Ze, arek esaten zituen gauzak nik uste dut interesgarriak direla. Eta 2008 urtean Jose Luis Bilbauk esaten zuen,
Guggenheim Urdaibai eta New York lotu egin behar zirela. Eta izango desela Euskadiko lotura estrategiko superimportante bat. Orduan, esaten dugu, kompromisu bat dago garai hartatik Guggenheim Solomon Fundazioaren eta Euskadiko instituzioen artean, edo Bizkaiko Foru Aldundiaren artean, edo norbaiten artean, ez digute esaten, edo okurrentzia bat izan zen Jose Luis Bilbaurena beste barik. Eta tira, esan dakoa, esaten digute, beti saltzen den musikala, eski garapen ekonomikoaren kontra zaudete, guk lanpostua sortuko ditu honek, izango da kalitatezko turismoa, ez da edozein turismo, hau da turismo ona. Eta, klaro, edozein kasutan, erabaki hau argi dago Busturialdetik kanpo hartu dela. Non ez dakigu oso ondo. Izan bada New Yorken, Sabinetxean, edo non kristo, baina Busturialdean ez. Eta Busturialdeko biztanleak alde batera itxita, eta baita, biosfera erreserba baten bultzatu behar diren garapen eredua kontutan hartu barik, zendik bai emango dut nire iritzia. Biosfera erreserba bat eta Guggenheim Urdaibai Busturialdean jartzea da oximoron bat. Kontradizio bat bere hortan, eta hori ulertu behar du edozeinek. Osea, nire 6 urteko semeak hasita beste edozeinek, oso argia delako ulertzeko. Eta tira, gainera, Eusko Jaurlaritzak berak agindu dituen txostenetan, agertzen da Busturialdean badaukagula arazo bat masifikazioarekin. 2020an Eusko Jaurlaritzak txosten bat agindu zuen Urdaibaiko karga turistikoaren inguruan. Eta zer esaten du txosten horrek? Eusko Jaurlaritzak agindutakoa eta ofiziala den eta guztion eskura dagoena. Busturialdea dagoela alerta horian. 5 indikadoretan. Gobernantza, ekonomia, ingurugiroa, lurraldea eta gizartea. Eta daukagula izugarrizko arazoa mugikortasun iraunkorrari lotuta, Euskal Herriko 13 herri okerrenetatik, garraioa okerren dutenetatik, 8 Busturialdean daudela. Eta batez ere arazoa dagoela sasoi konkretu batzutan. Uda garaian, San Juan de Gaztelugatzen, juntetxeetan, Lagan eta Laidan. Eta esaten du, eta guzti horrekin nola? Txosten horrekin 2020koarekin proposamen hau nola eskontzen da, nola uztartzen da? Ez dakigu nola uztartzen den. Ze 2008ko papeletan agertzen zen, Busturialdean Guggenheima bideragarri izateko ekonomikoki Solomon Fundazio honentzat behar zituela 200.000 bizitari gutxienez urtean. Busturialdea da eskualde bat 55.000 pertsona bizi garenak urte osoan zehar. Eta bai, lurralde eremu aldetik Bizkaiaren 10% okupatzen du, baina daukagon dentsitate poblazionala bajua da. Esan du Eiderrek ere Urdaibai biosfera erreserba jaio zela laborategi izateko, ezta? Esportatzeko garapen jasangarriko esperientziak gainontzeko lurraldetara. Eta horretako zerbait egin da 40 urte hauetan? Ez da egin ez. Zergatik, zeintzu dira garapen jasangarria neurtzeko indizeak? Garantizatuta egotea lurraldeko toki guztietan 5 elementu. Ura, ez daukaguna garantizatuta. Elikadura, ez da ere. Energia, ez da ere. Osasuna, ez da ere. Zehara han joatea medikura da esperientzia bat, batez ere herri txikietan, gomendatzen dizuedana bizitzea. Biodibertsitatea, ez da ere, zergatik, biosfera erreserba izan arren, lurraldearen 74% dago pinu eta eukalituz josia. Beraz, aniztasunik ez dago landareriaren aldetik. Eta enkajatzen du planteamentu honek Busturialdeak duen legislazio propioarekin eta hitzartutako, sinatutako akordu internazionalekin? Ez du enkajatzen. Orduan zer egiten dute, legeri aldatu eta listo, egokitu hori Eiderreko ondo azaldu du. Eta badago 1988 urtean adostu zan Palasa. Eta adostu zan kontsentsu sozial eta politiko handiarekin. Hau batez onartu zan. Palasa zer da? Plan de desarrollo de armonización de actividades socioeconómicas. Plan bat esateko, ekonomikoki ze proiektu garatu behar dan. Zer gertatu da 1988tik ona, inork ez duela euro bat ere sartu horretan.
Orduan, frustrazioz ikusi dugu hango biztanleek, nola ez dan egiten ezer garapen orekatu bat bultzatzeko. Eta orain, Eiderrek ere azaldu du, ez? Berpiste plan aurkezten duela Bizkaiko Foru Aldundiak. Ze berpiste, hori da, Guggenheim proiektu hau jazteko, zerbait aurkeztu behar da, eta jantziko da, modu baten edo beste baten dekoratuko da. Orduan, zer da ikusten duguna? Presio turistikoa igo egiten dela, proiektu gehienak planteatzen direnak gure eskualdean desarrollismoari lotuta daudela, diruarinari eta espekulazioari, arrantza, nekazaritza gainberan daudela, ez bakarrik Busturialdean, baina Busturialdean baita ere, Busturialdean kontsumitzen ditugu eguneko 70 tona produktu fresko, eta hortik 4 dira bertan ekoiztuak, naiz eta azalera handia izan, Bizkaiko 10 gogoratu, kilometro karratutan asko. Gero, industrialdea ere, industria gainberan dago, oso potentea izan zen bere momentuan, eta Eiderrek ere esan du familia asko korti jantuela, baina gainberan dago, badaude 42 hektaria industrial geldi Gernikan, eta 9 milioi euro inbertituta Bizkaiko Foru Aldundiak elkartegi baten non 200 lanpostu saldu zituen Rementeria jauna Gorroñorekin, eta daude 3 pertsona lanean. Eta merkataritza gainberan dago. Populazioaren 70%ak Busturialdekoak Busturialdetik kanpo egiten du lan. Horrek suportzatzen duen mugikortasun arazoarekin. Beraz, gauza asko daude egiteko lurraldea eta enplegua eta pertsonak akoplatzeko, baina ez da horretan ezer egiten. Eta bukatzeko, Guggenheim proiektuari buruz, Guggenheim Urdaibai, ez? Egitasmo honi Murueta eta Daliakoa. Legeriari errespetu eskrupuloso bat sortio behintzat administrazio publikoak, eske bestela zertan sinistu behar dugu administrazioak berak egiten dituen legeetan ere, aldatzen bada, kosta legea dala, edo pruja, edo dana dalakoa. Eta gero, Eiderrek esan du oso ondo baita ere, dago uholdetasun arrisku oso argi bat, eraikitzea proposatzen duten 2 puntutan. Zer nahi da? Museo bat katiusketan joateko? Oso ondo, baina horretarako eske dirutza hori gastatzea ez da justifikargarria. Ez dauka inolako zentzurik, eta galdera askoz gehiago daude gentrifikazioaren inguruan, etxe bizitzaren inguruan, garraio publikoaren inguruan, ekosistema sensibleen inguruan, baina hori, edozen kasutan, Guggenheim Urdaibai apostatzea, horren aldeko apostu bat izango litzateke eskualdearentzat gaztelaniaz esaten den koste de oportunidad. Beste zerbaitetan, ez egitea jarri alegina eta esfortzua, ezta? Eta tira badagola misio bat. Garapen jasangarriko proiektuak diseinatu, eta hori dela laboratorio perfektua. Platonek ere bere garaian esaten zuen, lurralde perfektua izango litzateke, non gutxi gora bera 50.000 biztanle bizi diren, gure populazio kopurua gutxi gora bera, azalera antzeko zerbait, hau da, erabili gaitzatela laborategi moduan, baina laborategiak garapen jasangarrirako eta ez modu espekulatiboan, ez dakit nork, ez dakit ze interes betetzeko, eta beste darik, Eskerrik asko. Ikusten dugu, ez? Kontra esan ez jositako proiektua dela, ez? Eta gero eta... Ya está. Listo, ez horretatu. Bueno, hori esan dakoa, idatzeke azaldu dugu, kontra esan agertzen diren, eta nola badala proiektu bat gizartearen elementu askoren inguruan hausnartzeko, aukera emango diguna. Eta jarraitzen dugu, jakin gabe, nor dagoen honen atzean, hori ea Iñigok azaltzen digun. Iñigok labeko kidea da, ekintza sozialean, aritzen dana, baina aurretik eta gero entzungo diogunean ere, horrek zentzua izango du, ostalaritza eta zerbitzu arloak ere jorratu ditu. Biak ere, Urdabe Guggenheimekin harremana dutenak.
Bai, baina esaten dago itzulpenerako izango da. Es que los traductores están en el otro cuartito. Claro, sí. Vale. Orain bai? Vale. Orduan, nik hemen ez dut ezer berririk ekarriko eztabaidara, izan ere, bai dela iritzi ariketa bat egitera noana. Eta pixkat, la bola de adivinación edo nora goazen hori irudikatzen saiatuko naiz. Pistak argiak ditugu, Bilboko eredua eta egoen gen efektu hori hartuko dut ardatzat. Hasi, lehenengoan, perfecto. Hau nahita izan da, Osa, alrebez dago nahita, Osa, uste dudalako, buelta eman bordiogula kontatzen diegutenari. Orduan, zeinetan oinarritu etzenaz ni begiratzeko nora goazen. Tak. Nere ustetan, eta gainera Guggenheim izan da, azken finean kontatu den bezala, fundazioaren proiektu estrategiko bat gauzatzera doa Eusko Jaurlaritzak, eta beraz, nora begiratu beharko genioke, jakiteko zer gertatuko den eskualdean. Nere ustetan, Bilbon. Bilbo da daukagun ispilua. Eta Bilbon, bizigarenok, igual, ondo egongo litzateko 20 urte, Donostira begiratu bagenio. Ze, badaramagu ibilbide berdina. Eta Donosti, Bartzelonara begiratzen baldin badio, ikusi dezake norantz doan. Eta Bartzelona, Venezian, ikusi dezake bere islada. Eta Venezia da parke atrakziones bat. Da Disney World. Orduan, guztiok egon gara olako tokietan, eta badakigu nola bertan auzotarrok kanporatuak izan diren, eta nola ez dago bizitzarako espaziorik. Izan ere, etxe bizitza izateari gusten diote, eta higiezinak dira. Ze, bizitza ez daukate bertan. Orduan, etxe bizitzaren merkatuaren tentsionamendua. Saiatu naiz modu oso grafiko eta simple baten azaltzen. Komentatu den bezala, eskualdea, Busturialdea, bada arazoa daukan eskualde bat. Turistifikazioa gehitu barik badaukagu etxe bizitzarekin arazo bat. Bertako gazte askok ez daukate etxe bizitza eskuratu etxeko aukera eta aldegin behar izaten dute. Zer gertatzen da? Ditugun etxe bizitza horietatik askok dagoeneko erabilera turistiko baterako erabiltzen direla. Beraz, bertokoek daukagun aukerak bertan bizitzeko murriztu egiten dira. Gainera, murriztu egiten dira, jarraituko dut, ze badago arazo larri bat, ez dago aukera eskualdean erosteko, ze prezioak nahiko altuak dira, nola bizigaren protekzio handiko toki baten gehiago eraikitzea bez ez da oso posible, eta orduan jendea kalera, kanpo atera behar da bizitzen. Zer gertatzen da, oin ikusi dezakegula arrisku bat. Higiezinak eskualdean daukana, bi erabilera ikusi ditzazke espekulazio purua, prezioak igoko dira, orduan ni tentsionamendu horri lagunduko diot, eta noa saltzera, baina prezio oso altu baten, hori emon dezake kriston negozioa epe labur baten, baina eskualdeari loturaren bat baldin badaukagu, eta adibidez, seme-alabak baldin baditugu, eta horiek
eskualdean bizitzea gura badugu, nire etxe bizitzaren prezioa egotzeak, dakar zonalde guztiaren tentsio egotzea, eta beraz zaildu egingo dut urrengotarako sarbide hori etxe bizitzara. Beraz, kanporatzen ditugu bai higiezin batzuk, bai pertsona batzuk. Ia la panacea, piso turistikoak. Piso turistikoak da errentabilitate gehien emoten diotena, gainera, prezio altuan saldu duen horrek, seguramente dirutza daukan beste bati salduko dio, baina horrek negoziorako bideratuko du higiezin hori, ez etxe bizitzarako, eta orduan, aterako dira, ia dauden higizen guztiak etxe bizitza izatetik. Hori da, saltzen digutena, como revitalizar el eskualde. Gero badauka, eta ikusi dugu Bilbon argita garbi, nola guztiona izan beharko lukeen espazio batetik kanporatzen gaituzten. Hemen jarri duan argazkia, terrazeoa. Ikusten dugu nola kaleak ez diren bizilagunentzat, baizik eta turismoa modu eroso baten egoteko edo oferta hori garatzeko. Eta horretako iruditu zait oso grafikoa ekartzea, ez pentsa egin duela Kristo ez baldin badira, ia guztiak. Izan ere, hau egiten nuen bitartean, pentsatzen nuen, ze pena izatea aurrekoa. Osea, hemen lehen zer zegoen, ze nolako komertzio eta nori zuzenduta zegoen. Argi daukadana da, bilbotarrei, ja ez esan alde zarrean bizi ginen hori, baizik, zenik kanporatu izan ez, bai, nori zuzenduta dago. Eta nire ustez, igual, Tiger bat edo Alejot bat, igual kaza algo alguien de Bilbo. Baina hortik aurrera, baldin bagoaz, karo, zero. Hemen, kritika bat egin nahiko nuke, badirudi, irekitzen ari diren hainbat komertzio, badirela euskaldunak, edo gertukoak, edo hemengo kultura defendatzen dutena, saltzen dute, hau da, iparralde. Hauek dira frankizia moduan, edo jabe gutxi batzuk kriston akumulazioa daukatena. Fuga edo kapikua jabe berdina daukate. Eta igual, horiek 50 tabernen guru izango dituzte Bilbo baten. Eta guztiak toki turistikoetan kokatuta. Kurruzku Kaialde edo Bertiz moduko frankiziak daukaten funtzionatzeko modu salvajea da KFC izan dezakenaren oso antzekoa. Eta txoko edo lantxoa, ze hori ikusi dezakegu, antxoa taberna, baina bakarrik ingelesez, frantsesez eta alemanez dator karta. Orduan oso argia da, bai antxoa du izena, baina ez da euskaldun ontzat behintzat. Eta gero, esan duzuzuk, ez da, kalitatezko turismo hori bilatzen dutela, askotan entzun dugu, nola ez goazela, kruzeristen, turismo horretara, izan ere, pentsatzen dut, Guggenheimeko kontu guzti hau, daukala plan estrategiko moduan, bigarren pernoktazio bat bilatzea Bizkaian. Hau da, lortu dugu hainbat turista etortzea Bizkaira, Bilbora, gau bat pasatzen, pak Guggenheim bat egingo diogu, egun berean ezin dena egin, orduan, egun bat Bilbon, hurrengoa Busturialdean. Orduan, ez da egia, dena high level. Da asko low cost. Eta ikusten ditugu nola komertzio asko irekitzen duten olako zerbitzuak emaniz. Eta ez doa zuzenduta berriz ere Bilboko entzat. Ingeles ez dago dana, eta saltzen dituzten kontuak dira
turistek ezagutzen dituzten komertzioak eta erosotasun bat emoten diot. Etxean daude, ze kuriosoa da, turista dator toki bat ezagutzera, baina nahi du gainontzeko hirietan topatzen dut berdina. Orduan, hemen saldu egiten dana hori da. Claro, ze pasatzen da, bertoko etxe bizitzenarekin egin dugun eskema nahiko berdintsua. Bertoko komertzioak bi egoeretan egon daitezke. Edo alokairuan, eta alokairu horiek igo egiten dira, eta badago momentu bat, ezin duten asumitu, eta beste toki batera doaz, edo izten dute, edo jabegoan eukitzea lokal hori. Jabegoan lokala daukanak, eta esplotazioa aurrera darama, kontuak ateratzen ditu ere. Eta, ¿qué me renta? Y nunca mejor dicho. Alokatzea, edo nire lana eta gainera rentabilitatea ez izatea horren bestekoa. Gehiengo batek, badaude gudari gutxi batzuk pultxo hori botatzeko, baina pultxo moduan, zeia da, hemetik ez nautak botako. Baina badakite, lokal hori alokairuan jartzen baldin badute, aterako dioten errentagarritasuna handiagoa dela. Orduan, zer saltzera doaz? Izan daiteke bai, low cost eredu hau, ya te digo, osi de memoria, las patatas fritas falta zaizkit eta beste batzuk. Edo high level. Osa, bat batean, Bilbon gara expertos en turrones y en jamón. Osa, es que... Hori paseoan ikusi. Salamankako dendak, Nafarroako produktuak, La Casa del Ibérico... Eta hau da, turistentzako, bakizu Ayusok esaten duen hori de Madrid es España dentro de... Kale baten, hartuko duzu Sevillanaren figuratxoa, eta Salamankako jamoia, eta Kataluniako butifarra. Orduan, bueno, el viaje lo amortizas. Dena kanpotarrentzat zuzenduta, repito, ez dut egin kriston ikerketa lana eta atera ditut souvenir denda guztiak. Animatzen zaituztet hartzera Bidebarrietako bukaera akabuan dagoen zatitxoa, Santiago enparantzara heltzen, eta hor daude bi aldetara bata bestearen atzean. Egin nuen bideo bat, zen momentu bat, egingo dut bideo bat, hau merezi du. Bueno, eske piloa daude. Souvenir dendak, eta hemen bai sartu ditu dela beste eredu batzuk nahiko adierazgarriak direnak. La Hoya bada Diputazioan dagoen taberna bat, baina bere sukursala ireki du Plaza Nuevan. Restaurant. Hemen ez da oso indu ikusten, baina hau da Kriston hotel berria, eta dena supertxik, dena jarrita, kanpotarrentzat. Eta karteleria ingelesez, berri dure, focacceria, bueno, ingelesez edo, ez dakit zer den, italianos, gelato, take away, brunch, lunch, wors, nata, osea, zer dau. Bilbora etortzen den turistei hau da egiten diegoen eskaintza. Eta beste hitz batzutan esan da, aipatu dena, eta nire ustez oso adierazgarria da, nola baitoki baten bai bestean, emoten den industriagune bat izatetik zerbitzuak bultzatzera. Eta berriz diot, igual badago honor oso posik dagoena, eta ez naz hartuko zeintzu diren salaritzako baldintzak, baina uste dut guztiok ulertu dezakegula rural kutxan lan egiten zuten, edo ipar kutxan lan egiten zuten horiek, nik horretan lan egiten dutenak, baina askoz gehiago kobratzen zutela. Orduan, nor jasatzen du nik horren, nik ez da bat dazionista eta gainera garestia. Orduan, nor jasotzen ditu irabazi horiek? Gutxi batzuk berriz ere. Hau ez da gizarteari, auzokoei ematen zaigun alternatiba sozioekonomikoa. Hau da, gutxi batzuen interesetan egiten den jugada. Ez pentsa guztiok irabaziko dugula. Hau da beste eliteko eske noan bakoitzan dago hotel berri bat. Eta karo, egia da, orain moratoria bat jarri diotela etxe turistikoei, baina hori laguntzen ez dion fiskalizazio prozesu badago edo kontrol ez badute egingo, ez da zertarako balio. Egia da, badauela muga batzuk.
baina muga horiek gainditu egiten dira, airbnb edonor sartuta ikusi dezake nola dauden pisu turistikoak agerian daudenak, baina askoz gehiago diren. Eta edonork egin dezake tanteo hori, supongo administrazioek hor erantzunkizun bat daukate. Orduan, ni Disneyren analogiarekin jarraituz, azken egunetan beti esaten dut, Disney bilakatzen bada, dagoen enplegu bakarra Goofyrena da. Da, asko sinpletzea, baina uste dut kokatzen gaituela. Bueno, betiko, karo, erakutsi dizuedan adibidez dendaren bat La Palma zen, bestea Iparkutxa, alderatzea garen zenolako komertxoak joaten diren eta zeintzuk sartzen diren. Eta aiega gero oso labur, zebai aipatu nahi nuen, baina bide batez komentatu da, proiektu honek, edo existitzen ez dain proiektu honek, sortzen dizkigun beste kezka batzuk, dira, besteak beste, osasungintzan. Osasungintzan ez daukagu pediatraik egunero, ez daukagu kabezerako medikua egunero, daukagu hospital oso guapo bat, baina pena da utxik dagoela. Orduan, segingo dugu bertako biztaleria laukoztuko duen egoera baten. Nere susmoa da, medio hori baliabiderek ez dagoela. Aipatu da ere, irisgarritasuna, Hautsagane eta Zuiube ez dute ematen. Eta gaurkoz, badaude kristonataskoak, zein da plana? Egingo dute beste makroproiektu bat, korredore bat, ara edo nore heltzeko? Ez que la segunda fase, pues interesante. Eta Uru Ernudura. Uru Ernudura ikusi dugu, eta oso entzuna izan da albistetan, nola 15 egun euririk egon gabe egon garenean, barku bat ekarri bar izan duten Bermeora edateko. Ze hortan esan ziguten erregadiorik, ez olakorik. Beraz, bakit hau espekulazio ariketa badela, pero sospecho que no me equivoco. Bueno, mira, eskerri nego, egia da lehen iratzek aipatu du nola hainbat sektorekin harremana egiten duela, eta justo, bueno, oso ondo koordinatu zairurok. Justo, Iñigok ez bukatu du eta aipatu dugu etxe bizitzaz, piso turistikoak, komertzio, ostalaritzaren inpakto, espazio publikoaren privatizazioa, enplegua, osasungintza, irisgarritasuna, ere bazin banak eta, bueno, azkenean gizarte osoa aztertzeko aukera ematen dugu. Eta lehen aipatu dute esan, ez Guggenheim Urdaibai, bueno, garai batean edo hasiera batean, ez, Busturialdean bakarrik arderatzen zen gaia zala, eta nola guzti hori eragiten dugu, ez, eta ben Bilbon gaudela, ez, Inigoke modu argian ekarri du. Egia da, bueno, pizkatxo bat berandu egin zaigula, badaudela batzuk alde egiten normala denez, baina, bueno, nik uste dut bintzat galdera ronda bat egiteko aukera izango dugula, eta gero jarraitu aldugu, zuekin hizketan zerbait hartzen dugun bitartean. Orduan, egingo dugu rondatxo bat bintzat, etxean ere ikusten daudenak galderaren bat badut ere aukera izan genezake, eta bueno, norbaitek animatzen bada, altzatu eskua, eta bestela gero jarraituko dugu. Ez? Bale, jarraituko dugu orduan gero bakarrik jakin ezazuen bideoa grabatuta geratuko da, gauza asko irten dira eta agian berriz ikusteko, ez? Aukera izango dugu edo gomendatzeko norbaiti itzulpenarekin ere grabatuta geratuko da, horrela ikusteko aukera izango dugu. Bestetik, sarreran, utzi duzu plataformakoak materiala, hor daude kamisetak, txapak eta banderolak, aukera polita ere, eta azkenik, eta bukatzeko, bai Xabi eta Metz egon direla itzultzaile lanetan, euren lana eskertzea, eta, bueno, beste guztiei, baina euri tokatu zaie azkeneko orduan, eta noski zuei guztioi. Bueno, oraintxe jarraitzen dugu, eskerrik asko. Gauza bat, klaro, ura atara da azken puntu moduan, eta hori da apasionatzen dauen gai bat, eta ez oraingorako, baina bai gomendatzen dutzuet animatzen zaituztet,
Bizkaian urarekin zer gertatzen den pixkat gehiago jakiteko eta guztion artean hausnartzeko badago dokumental interesgarri bat, Ricardo Gamazarena, Kloakas deitzen dena, beste bat Monopolia, eta ni neu be gustora etorriko nintzen hori komentatzera eta Busturialdeko arazoez gain Bizkaikoak aztertzera. Eta bai eman oitzatez nipai eskerrak, Inigori eta batez be Eiderri eta baita plataformako kidei borroka guzti hau ez balitz behar bada orain goz palafitoa eta beste gauza batzuk eginda egongo zirelako egiten duten lan guztiagatik bai kalean eta baita bide judizialean, ez da? Eta, hori nahi neban esan. Osondo, gure aldetik ere, eskerrak ematea, eta hori, hartzen dugu ideia, horren inguruan, agian antolatu beharko dugu beste hitzaldi bat, zergatik ez. Horrela bai bukatzen dugu. Eskerrik asko. Bueno, esto es también.